Xabier Euskitze da bertsokateari hasiera eman zioten 6 bertsolarietako bat. Lehenengo lana doinu aukeratzea izan zuten, Bob Marleyren No Woman No Cry. Bertso egiturari dagokionez bete-betean jotzen du 8ko handiaren silaba banaketarekin eta silaba kopuruarekin eta bertso musikatuetan ere erabili izan dute bertsolariek eta esan genuen hauxe da. Asko dira dagoeneko bideoak bidaltzen ari diren lagunak, batzuk bertsolariek jarritako kopla kantatuz eta beste batzuk beraiek asmatutakoak. Eta asko dira besterik gabe bertsoak idaztera animatzen ari direnak ere. Hemen esate baterako bat badago txukuna, gure artera iritsi zaigu, COVID madarikatua. Horretarako gogoratu tresna lagungarria dago bertsokatea.eus web orrian. Euskal Herrian asko dira bertso bat edo kopla bat egiten dakitenak horretarako gai direnak. Baina bat ere ez dakienarentzat lagundu dezake tresna honek. Modu batera ala bestera katea handituz joatea da helburua. Une honetan 554 kate osatu omen dira, eta ea katebegi aurrez pentsatzen genuena baino askoz ere urrunago heltzen garen. Nik animatu nahi dut jendea.